wake up, well, I know I'm gonna be the man. Kaixo, ikusten duzuenez, etxean egoteko denbora hau luzatzen ari zaigu, orain beste 15 egun behintzat etxean egon beharko dugu, eta 15 egun hauek pasata ere, ziur aski irtetzeko aukera izaten badugu ere, irtetzea oso progresiboa eta tantakoa izango da. Orduan oso importantea da, datozen egun hauetan, ere rutinak mantentzea, egunerokotasunen rutinak, ordutegi batzuekin, eta baita ere, bete behar batzuekin, janariak eta prestatu, erosketa zerrendak egin, erosketarako ere etxean antolatu, nork egingo dituen, nork ez. Egunerokotasun horietan bai aurrak eta baita ere helduak integratu edo partaide aktiboak egin egunerokotasun horietan, hori oso importantea da. Eta baita ere esaten den bezala ez importantea da egunero kirola egitea, gorputza aktibo mantendu, burua aktiboagoa ere egoteko, eta ez dugun ahaztu behar, askotan, egoera honek bildurra sentitzea ere eramaten gaitu, eta oso importantea da, pixkat gure gorputza eta buruaren kontrol hori pixkat handiagoa izateko, zenbait ariketa ere egitea, eta egia da oso ariketa sinpleak direla, baina garrantzitsua da gure gorputzarekin kontaktu egitea. Bildurra sentitzen dugunean oso emozio azkarra da eta automatikoki burua martxan jartzen zaigu, pentsamenduak bildurrak datoz. Orduan, mekanismo importante bada gure gorputzarekin eta batez ere arnasketarekin kontaktu egitea. Horretarako, behar izanez gero, besterik ez bada 5 minutuz egin dezakegu, eskuak sabelean jarri, eta suabe arnasa hartzen joan eta sentitu nola arnasa hartzen dudan bakoitzean nire sabela puztu egiten da eta eskuak mugitu egiten dira, eta arnasa botatzerakoa sabela berriro bere egoera normalera bueltatzen da, eta hor egiten duguna da gure gorputzarekin kontaktatu, gure arnasketarekin, eta arnasketak lagundu diezaguke lasaitzen. Oso importantea da. Arnasketa hauek egiten ditugu bitartean, agian sentituko dugu pentsamenduren bat, datorkigula, eta ez da importante. Pentsamendu bat etorrita ere, konturatzen naizenean pentsamendu horretan berriro bueltakan abilela, arnasketara bueltatzen naiz. Eta berriro sentitzen jartzen naiz, eskuak nola, arnas hartzerakoan nola nire eskuak sabelarekin batera mugitu egiten da, eta nola bere egoera normalera bueltatzen da, arnasa botatzen dudanean. Orduan, arreta jarri behar dugu, da importantea, arnasa botatzen dugunean, arnasa botatze denbora, hartzearena baino luzeago izatea. Hor lortuko dugu, erlajatzen joatea, errexagoa egin duzen. Besterik gabe, bakoitza bere etxean edo dagokion lekuan, zaindu zaitezte, eta ahalik eta hoberen pasa denboratxo hau. Agur!